Migrazio arloan duen politikaren bidez Europar Batasunak hobi komun erraldoi bihurtu du Mediterraneo itsasoa. Jada 40.000 pertsona inguru hil dira bere uretan Europara iritsi nahian, eta dakigunez miseriatik, gerratik eta gosetetik iesean datozen pertsonak dira, bizi baldintza duinen bila. Eta hala eta guztiz ere, Europar Batasunaren erantzuna mugak externalizatzea, laguntza ukatzea eta Genevako hitzarmena bezalako nazioarteko araudiak urratzea izaten ari da. Azken gehiegikeria, migrazio eta asilorako Europako ituna da, Europan giza eskubideen urraketei jarraipena ematen diena. Migrazio eta asilorako Europako itunak ondorio larriak, oso latzak izango ditu nazioarteko babeserako eskubidean, atea irekitzen dielako Europa osoan migratzaileen eta asilo eskatzaileen aurkako abusuei. Arrazan oinarritutako profilak, atxiloketak, nahitaezko itzulketak, eta itun horretan aldiz, neurri bat bera ere ez da agertzen migrazio ibilbideetan heriotzak eta eskubide urraketak saiesteko. Ez da Europako mugetan indarkeria instituzionala desagerrarazteko ere. Migrazio eta asilo itunak agerian uzten du ultraeskuinak Europako agenda kontrolatzen duela eta horren ondorioak itsasoan ez ezik, hemen bertan ere ikusten dira bidasoa ibaia lekuko dela. Modu lotsagarri horretan, Aitamarik Euskal Herrian eta Europa osoan erreskate humanitarioaren arloan erreferente bilakatu denak eta bera bezalako proiektuek babes txikiagoa izango dute aurrerantzean eta ondorioz are eta pertsona gehiago hil egingo dira Mediterraneoan. Europa horren aurrean, giza eskubideen nazioarteko itunak urratzeko eskuin muturraren markoa bere egiten duen Europa horren aurrean, Euskal Herria Bilduri emandako botoak elkartasunaren aldeko botoak dira. Inoiz baino gehiago, fronte komun bat eraiki behar dugu elkartasunaren Europa defendatzeko, pertsona guztiek askatasunez zirkulatzeko duten eskubidea defendatzeko, babeserako eskubidea defendatzeko eta bizi baldintza duinak bermatzeko. Euskal Herria Bilduren aldeko botoa elkartasunaren fronte komun horren aldeko botoa da. Eskuin muturraren planteamendu egoista eta insolidarioei ezezko borobila ematen diona.